Bilboko Ingeniaritza Goi-eskola Teknikoak ateak zabaldu zituen unibertsitateak ematen dituen aukerak erakusteko. Erakustaldiak hainbat esparru hartu zituen. Horien artean, medikuntza, garraioa, energia edota industria. Proiektu desberdinen artean, errobot bertsolaria aurkitu genezakeen. Aprobetxatu behin txolik bizitza, beraz zuzergatik antzatozkit galdezka. Donostiako kampusean hitzaren gunea inaugurazioa izan zen, eta erronka bat egin ziguten, eta hitzaren gunean egoki iruditu zitzaigun robot bertsolaria ateratzea horrutza, bertara agertzea. Proiektu honetan gaude hainbat talde ezberdin lanean, bata hemengo fakultateko AOLAB taldea, eta Donostiako fakultatean gaude ISA taldea, eta gu robotikako taldea. Gu zehatzen garena da, azkenean robot gorputza ipintzen, badago sistema hor, bertsoak abesten duen sistema, baina gu zehatzen garena da gorputza ipintzen bertsolariari. Esan bezala daude 3 talde ezberdinetan, orduan bakoitzak bere aportazio txikia egin du, eta azkenean 6 bat edo 8 bat edo horrela izango ginen. Orain dela urtebete hasi ginen, eta pixkanaka gure asmoa da proiektu hau hobetzen, eta pixkanaka gauzak hobekiagoa irtetzeko. Besteak beste, etorkizuneko auto ekologikoaren ereduak. Zentral nuklear bateko kontrol sistemen simulagailua. Zinematika paraleloko prototipoen aurkezpena. Eraikuntza eta arkitektura industrialean erabiltzen diren osagaiak, eta Silverstonen lehiatu zen Formula Students proiektua ikusteko aukera eman zitzaien ikasleei. Guk egiten guna da kotxe bat, urtien kotxe bat egiten gu. Pasan urtien genu zen kotxe kombustinoko bat eta elektriko bat, eta urtien nengo bakarrik elektriko bat. Uste gu futurorako azkenin hobiena dela. Gu gara 54 pertsonako talde bat, eta dekoguz 2 maizu laguntzen dozkuzenak. Baina azkenien guk itzen gut diseinu guztize. Eta dekoguz patrozinadorak laguntzezkoen apilo bat piezak eitzen, konsejoak emotezku ez, eta azkenien nolan itzen guz, gauza guztizek. Ongo urtien aurrera pausu nahiko emongu, eta guk ustegu hendik aurrera nahiko emongo gula. Material barri zen ikesten gabiz, eta azkenien hor bastante aldain. Ikasle berriak erakartzeko asmoarekin, Ingeniaritza Eskolak aukera didaktiko garbiak zituen ekimena egin zuen otsailaren 20 eta 21. Bertan, 400 ikasle inguru batu ziren laborategi, tailer mekanikoak eta erakusmaiak ikusteko.